eta ongi etorriak saio berri batera gaur apirilak 26 ostirala bi elkarrizketa izango ditugu. Alde batetik Inigo Leza izango dugu, Sakana trenaren aldeko plataformatik datorrena. Pasaren larunbatean Altsasun HTaren aurkako manifestazio bat egin zuten eta horren inguruan hitz egitera dator. Beste alde batetik, Zaldiko Maldiko elkarteak Julia Fernandez Zabaletaren inguruko pastoral bat prestatzen ari dira eta testuaren egilea den Mikel Taberna eta aktorea den Belen Ausejo izango ditugu platoan, honen inguruan hitz egiteko. Baina honekin hasi baino lehen goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1927an, hegazkin faxistek Gernika bombardatu eta 2000 pertsona inguru hil zituzten. Urte batzuk geroago, 1980an, egin egunkaria bahitu zuen Espainiako poliziak. Egun berean, baina 1986an, Sobietar Batasunean Txernobilgo istripu nuklearra gertatu zen. Eta bukatzeko, 1980an Euskal Herrian euskarazeko 7 kide atxilotu zituen Espainiako poliziak, erdara hutsezko trafiko seinaleak ezabatzeagatik. Gaurko lerroburuak ikus ditzagun orain. Sustrai Erakuntza Fundazioak datorren larunbatean Iruñan elikadura burujabetzaren alde egingo den manifestazioan parte hartzeko deia egin du. Volkswagen Nafarroan greba eginen dute, enpresako lan osasun baldintzak salatzeko datozen astelehenean eta asteartean lanuzteak egitera deitu dute ELAK eta CGTek. Osasun departamentuak drogak eta adikzioa prebenitzeko 2018-2023 hirugarren plana ebaluatzeari ekin dio. Nafarroak eta estatuak akordio sinatu dute lege organikoa erreformatzeko proposamenerako foru komunitateak trafiko eskumena berreskuratzeko. Industriak 2. diru laguntza eman du, turismoaren sektorean transizio energetikoko proiektuak finantzatzeko. Iruñeko udalak Txantrea hegoaldean frankismoak errepresialiatuetako emakumeak omentzeko ekitaldi bat egin du haien seniteak bertan zeudela. Iruñako auzoek eraso sexistei buruzko informazio guneak izango dituzte jaietan. Lehen puntua ostiral honetan jarriko da, Santu Zelaien eta datorren astean Txantrean. Nafarroaren eguna ospatuko dute igandean Baigorrin. Aste honetarako agenda ikusiko dugu. Beste alde batetik, ostegun eta ostiralean, Mendillorriko zibiboxean 5 tardietatik 6 tardietara mamuka aurrentzako dantza garaikide lantegia egingo da. Liralek aurrentzako tailer batean partekatu nahi du bere ikuskizunaren mundua. Dantza garaikideko lantegi bat da, bertan dantza bateratuko une bat sortu eta esperimentatu nahi da. Baso batean bizi diren izakien mugimenduan inspiratuta, hala nola zuhaitzetan edo insektuetan. Larunbatean alde batetik Sanduzelaiko zibiboxean 5 tardietatik 7etara Bali Berdea izeneko aurrendako sormen gunea egongo da eta mini imanak egingo dituzte. Lantegiotan aurrek hainbat proposamen landuko dituzte pintura miatzeko eta koloreekin eta formekin jolasteko. Buztinezko pieza txikitxoak diseinatuko ditugu eta imantatuz edozein lekuan kokatu ahalko ditugu. Non ipiniko dituzu zureak? 6 eta 11 urte bitarteko aurrentzat izango da eta 10 leku egongo dira. Izena eman beharko da eta 2 euro ordaindu. Beste alde batetik Mendillorriko zibiboxean goizeko 12etatik ordu biak arte mamuka familiendako dantza ikuskizuna egongo da. Pantxika Telleria koreografoaren proposamena daukagu. Elirale konpainiaren eskutik familiendako dantza ikuskizuna egongo da.
Mamuka gure dantza emanaldiaren izenak kuku gordeka aritzea esan nahi du lapurtar euskeran. Ikuskizun honetan jolasean ari gara gu dantzariok zuhaitzen mundu handia edota insektuen mundu txipiena biziaraziz. Larun batean baita ere, Iakin Bau olerki eta musika errezitalia egongo da. Bernard Etxepararen Linguae Bascorum Primitae liburuko testuak musikatu ditu Ibon RG abeslari bizkaitarrak. Emanaldian, Garazi Nabas akordeoilaria izango du lagun. Eguerdiko 12etan izanen da emanaldia, Kondestable Jauregian. Karrikirik antolatutako jarduera da. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, PSOE Sánchezen alde mobilizatu da, dimisioa ez emateko konbentzitzeko. Militante sozialistek elkarretaratzeak deitu dituzte. PPek eta Voxek gobernuko presidentearen aurkako erasoak areagotu dituzte. Haren faltak kanpainaren hasiera markatu du Katalunian. Argazki nagusian, Maria Txibite gobernuko presidenteak bere kopa altxatu du, Iñaki Alzaga administrazio kontseiluko presidentearekin, Óscar Ortiz Diario de Notiziaseko zuzendari nagusiarekin, Luis Andreu Notizias taldeko negozio zuzendari nagusiarekin, Joseba Santamaria Diario de Notiziaseko argitalpen zuzendariarekin eta Juanjo Baños Notizias taldeko zuzendari nagusiarekin batera. Titularrean, babes soziala Diario de Notiziasi bere 30. urteurrenean. Esparru guztietako 400 lagun inguruk egunkariaren etorkizunaren alde egin dute topa. Beheko berrietan, alde batetik, 180 arma eta 17.000 kartutxo konfiskatu dizkiote Iruñerriko bizilagun bati. Beste alde batetik, foru gobernuak estatuko indarkeriaren biktimak omenduko ditu ekitaldi instituzional batean. Jarraian, 9 kalek frankismoak errepresaliatutako emakumeak gogorarazten dituzte txantrean. Bukatzeko, Kaneseko zinemaldiak Classics sailean zaharberritutako Tasio filmaren kopia bat proiektatuko du. Diario de Navarraren titular nagusian, Sánchezek balizko dimisioak are gehiago nahasten du Espainiako zatiketa politikoa. PSOE joan ez dadin mobilizatzen ari da eta PPek presioa mantenduko du. Txibitek arriskuan ikusten du demokrazia eta Espartzak dio dimisioa emango badu berandu doala. Argazki nagusian, Pruden eta Miguel Indurain Larraia anaiak ditugu. Titularrean, Induraindarrak elkarrekin berriro. Miguel eta Pruden ez ziren talde berean lehiatzen 1986tik. Titan Desertek berriro batu dituen arte. Eskuineko berrietan batetik 2 adingabe Iruñeko ikastetxe batean jazarpenaragatik zigortuta. Bestetik, UPNek eta PSNek aurrekontu berria onartu dute Barainainerako. Azkenik, Nafarroan partikular bati egindako arma konfiskazio handiena. Goiko berrietan, alde batetik, Landaredi inbaditzailea Arga ibaiaren ertzean. Beste alde batetik, Belosoren domino efektua. Bukatzeko, Osasuna osamalaren amets bakarra. Gara egunkariaren titular nagusian, Sánchezek bere aldekoen babesa jaso du eta Feijok erorikoa aurresan du. Pedro Sánchezen etenaldiak eragindako lurrikara politikoaren erdian bere kideek jarraitzeko eskatu zioten atzo. Bazkide batzuek loufara salatu zuten eta Feijok eroriko zela iragarri zuen. Argazki nagusian, Iruñeko erdigunean iraulitako auto batekin eta zaurituak irudikatzen zituzten 4 panpinekin, errepideetako lan istripu kopuru handia salatu zuten atzo intersindikalak. Titularrean, lan istripuei buruzko alerta sindikala. Erdiko berrietan, alde batetik, Ramon Solaren analisia dugu. Loufara, lokatza eta biraltasuna, euskal ikasgai batzuk. Beste alde batetik, hauteskunde kanpaina hasi da Katalunian, begirada guztiak Moncloan direla. Goiko berrian, Aritz Intxustaren erreportaia dugu. Loufar kasu bat abian jartzeko behar diren mekanismoak. Beheko berrietan, batetik, Francesca Albanesek genozidioaren konplizitatea aurpegiratu die Israelen aliatuei.
Bestetik, Tasio filmaren 40. urteurrenean bertsio berritu bat proiektatuko dute Canesen. Gainera, baskoiak berriro galdu du Madrilen eta maiatzaren batean Gasteizen irabaztera behartuta dago. Beheko argazkian, gaur azpiegiturak. Berriaren titular nagusian, fiskaltzat faltsutzat jo du Begoña Gomezen aurkako salaketa. Espainiako presidentearen emaztearen kontrako auzia artxibatzeko eskatu du fiskalak. EAJak Pedro Sánchez babestu du eta EH Bilduk loufara salatu. PSOEko kideek Sánchezen alde mobilizatzera deitu dute. Argazki nagusian, aldatu gidoia mugimenduko ordezkarien agerraldia atzo Altsasun. Titularrean, mobilizaziora EITBen eta kulturan euskara sustatzeko. Beheko argazkian, Iruñeko sexu indarkerien arreta integralerako zentro berria dugu. Titularrean, babesteko etxe bat. Ezkerreko berrian, Arabako zaintza sektoreko langileek 33. greba eguna egin dute. Ezkerreko berrian, Egoitz Urrutiko etxea kartzelan ez sartzeko eskatu du prokuradoreak. Gaur hitza atalean, zulo beltz erraldoia esne bidean, lurretik 2000 argi urtera dagoena. Euskal Herria irratiaren titular nagusian, Volkswagen Nafarroan grebara deitu dute. Enpresako lan osasun baldintzak salatzeko datozen astelenean eta asteartean lanuzteak egitera deitu dute ELAK eta CGTek. Eskuineko berrietan, alde batetik, Nafarroaren eguna ospatuko dute igandean Baigorrin. Goizetik iluntzera bitartean iraungo duen egitaragua antolatu dute Baigorrin. Familien txokoa, Nafarroako dantzarien desfilea eta musika izanen dira, kultura euskaraz egin daitekeela erakustea eta euskal sorkuntzari lekua ematea xede duen ospakizun egunean. Beste alde batetik, Olaia Beroizen hitzetan emakume errepresaliatuen kemena gogoratzea ezinbestekoa da. Iruñeko Txantrea auzoko kale izendegian frankismoan errepresaliatuak izan ziren 10 emakume gogoratuko dituzte. Ekitaldia egin zuten atzo eta auzoaren hegoaldean dagoen plaza bat oroimen gune ere izendatu zuten. Garrantzitsua da historian gertatutakoa gogoratzea. Berriz errepikatzea nahi ez badugu ezinbestekoa da. Adierazi zuten Txantrea auzo ekimeneko kideek. Kale horiek eraman dituzten plaken erreplika eman diete errepresaliatuetako emakume horien senideei. Olaia Beroizen birramona da horietako bat eta Euskal Herria irratian kontatu du haren historiaren pasartea. Kaixo eta ongi etorriak gaurko lehenengo elkarrizketara, oraingoan Inigo Lezarekin gaude, Sakana trenaren aldeko plataformatik datorrena. Kaixo, zer moduz? Kaixo, egunon. Bueno, asteburuan, larun batean, Altsasun egin zenuten abiadura handiko trenaren aurkako manifestazio bat, ezta? Bai. Eta oso pozik gaudez, jende asko gerturatu zen, eta gaina oso manifestazio polita izan zen, eta espero dugu kasu itzea, ez? Jende guztia edo baiaran iaia gehiengo osoa dago honen kontra eta alternatibaren alde, eta espero dugu instituzioetan daudenak eta beraien lana itzea. Eta, azaldu dezakezu pixka testu ingurua, zergatik trena bai, HTA ez? Bai, guk hasieratik planteatu zigutenean nahi zutela beste linea bat egin, HT-erako bakarrik, esan genuen gaur egungo trenbidetik juna ziela tren guztiak, eta baita ere trena uste dugu dala oso garraio bide ona, eta nahi dugula ere hobetzea, gaur egungo trena. Eta horregatik esaten zigutelako, ezin zala gaur egungo trenbidetatik hori egin, azkenean kontratatu genuen 3 ingeniero eta beraiekin zuten alternatiba hau, eta hori ikusten argi eta garbi, gaur egungo trenbidetatik hobetuta eta egokituta, daitezke guztiak eta hori eskatzen dugu, hori egitea eta aldi berean maiztasun gehiago jartzea, tren gehiago jartzea
azkenean herrietan erabilia izateko trena herri batetik bestera joateko, edo lanera joateko, edo hiriburuetara joateko ere. Eta alternatiba hau noiz proposatu zenuten eta non... Bai, alternatiba hau proposatu genuen orain dela urte terdi bukatu zen, lana, hasi ziren orain dela 3 urte inguru, egon zirelako ere bai, egon garelako hitz egiten herriko jendearekin eta udal eta herri guztiekin, jakiteko ze pentsatzen duten, ez? Planteatzen ditugunean gauza batzuk edo, adibidez, altsasun lurperatzea trena, ez? Horrek kentzeko esi hori, edo beste lekuetan ere planteatzen dira olako gauzak, hori etorri da, herrietatik planteatu izkin dutelako gauzak edo, ez? Hobekuntzak edo. Eta zein izango dira, edo litzateke alternatiba honen abantailak? Bai, alde batetik, trenbide bat egongo zala bakarrik, ez? Esan egun behar, trenbide bat garraioa edo merkantzia garraiatzeko eta pertsona edo regionalak eta eukitzeko eta beste bat atxeterako, ez? Egongo zan dena batera. Orduan mantenimendua askoz txikiagoa izango litzateke, askoz merkeagoa. Beste alde batetik, merkeagoa dalako ere gaur egungo trenbidea hobetzea eta egokitzea, eta ez egitea beste bat paraleloan, ez? Eta baita ere, txikizioa izango zalako izugarria egiten badute beste trenbide bat paraleloan, kontuan hartu behar dugu ja daudela azpiegitura pila bat gure baiaretan, bai gaur egungo trena, autobia, beste errepide lokalak eta ez dago lekurik beste bat jartzeko, eta horregatik planteatzen dute egitea beriainen maldetatik edo leku oso babestuta dauden lekuetatik eta. Eta bidaia denboraren aldetik parekatuak egongo ziren edo? Bai, beraiek hitz egite dute, beraien alternatiba, beraien ministeritzak proposatzen duen proiektuarekin, ari dira hitz egiten, ordu erdi kostatuko zela Gasteiztik Iruñara, ez? Proiektu horrekin bakarrik lotzen dituzte hiriburuak, ez? Orduan, horregatik egiten dute horrela, eta guk egin dugun alternatibarekin, edo planteatzen dugun alternatibarekin, izango zen 18 minutukoa, ez? 8 minutu gehiago tren lasterretan, ez? Tren azkarretan eta. Baina, beste tren guztiak jungo ziren hobeto, jungo ziren azkarrago, eta merkantziak ere azkarrago jungo ziren, eta dena dela, ez? Orduan, 8 minutu horiengatik ez du pena merezi, gure ustez, gastatzea 2.000 milioi euro gehiago, beste olako obra erraildoi batean, ez? Eta zen izango litzateke HT-arekin inguru giroan izango luken eragina edo? Bai, lehen esan dudan moduan, gaur egun ja badaude azpiegitura pilo bat, orduan ez da kabitzen, ez? Beste bat eta horre handian gestión fiskantza egingo zuen, herrietan ere bai, oso gertu pasatuko zen etxeetatik eta Urbasan, Entzian, Arabaldean, eta hor ere ari dira planteatzen, ministeritzatik, bi aukera, egitea bat Aralarren azpitik edo bestea Iruña Gasteiz lotzen, eta Aralarren azpitik ja izango zen oso kristonaz, hor egin beharko dukete 22 kilometroko tunel bat, eta ikusi dugu nola oso gertu dagoen eredu batean, Pajarezen, horre olako tunel bat egin dute, kostatu zaie 20 urte edo egitea, horrein ikan ez dago irekita guztiz, laukoiztu da prezioa, egin dute kriston bizkantza akuiferoetan, bitali dute Mediterraneora jungarko litzateken ura, urpilo bat Kantabrikora, hor zulo horretatik, horre ateratzen da akuifero horien urpilo bat, orduan ez da bideragarria, inorik inora, bai inguru ginen aldetik eta bai
diruen aldetik, ez? Da bideragarria planteatzen dugutena, ez? Eta guk uste dugu alternatiba dela irtenbide oso on bat guztiontzat eta horregatik alternatiba horrek badauka hainbeste babesa, ez? Herrietan eta udaletan eta baita ere elkarte askoren babesa. Ulertzen dut, alternatiba honekin inpaktu hori guztiz saiestuko litzatekela. Bai, inpaktua askoz txikiago izango litzateke, ze bakarrik kurba batzuk zuzendu behar dira, eta bai planteatzen da borre Iturriagan aldean egitea tunel bat ateratzeko txobira, ze hori planteatu zen herrien aldetik, orain Iturriagaren erditik pasatzen delako trenbidea eta apurtzen du herria erditik eta oskiatik pasatzen da, ez? Eta hori oso gune babestua da ere bai, eta hortik kentzea eta pasatzea tunel batetik, ikusi zuten bai ingenieroek eta bai horko herriek edo, izango zela hobekuntza bat, ez? Eta horregatik planteatu dugu, saihesbide hori, baina bestela da gutxi gora bera gaur egungo linea doan tokitik, oso antekoa izango litzateke, eta baita ere, Iruñan planteatzen dugu mantentzea geltokia, dagoen tokian, ze dago hirian sartuta, eta ez egitea, horrein planteatzen dutena, bluf urbanistiko bat, pelotazo urbanistiko bat, zitean ateratzen, ez? Eta ateratzea beste leku batera, eta joaten basara Iruñara, gero hartu behar duzu beste garraio bide bat, heltzeko zentrura, eta azkenan kostatzen zaizu pilo bat, eta jendeak ez luke eraldiko trena Iruñara juteko, ez? Horregatik ere, Iruñako geltokia planteatzen dugu mantentzea dagoen tokia. Eta gero, Frantziako gobernuak Hendaiatik Bordelera erabaki du azpiegitura berririk ez egitea HTaren trenbide horretan, eta zergatik gertatu da hau? Bai, horre iparralden eta Frantzian, ez? Bordele arte, zati bada Frantzia, hor daude 180 kilometro eta bertan dauden udalerri gehienek edo planteatu zuten bide hori berritzea, ez? Eta ez egitea beste bide bat atzekerako bakarrik, Eta pasain urtean edo baita Irun, Hendaia eta Bordeleko Irun, Baiona eta Bordeleko alkateek eskatu zuten hori egitea eta berdina, planteatzen duguna, ez? Eta Irungo alkatea zana, orain da ministeritzako zuzendaria, ez? Espainiako garraio bide ministeritzakoa. Orduan espero dugu, hori ere izatea horrek laguntzea, ez? Gure alternatiba garatzen, ez? Horregari. Eta zuen plataformak ze harrera jaso dute estatu eta estatutik kanpoko mailan edo? Gu kontaktuan daude beste plataforma batzuekin, ez? Adibidez, otsailean egin genituen jardunaldietan, etorri ziren notafeko 5 pertsona Italiatik, eta hori guretza da hori bat, horre dago mugimendu oso potente bat, eta ez dakit, eta gero estatutik ere etorri ziren plataforma asko, ez? Eta beraiek planteatzen dutena, ez? Espainiar estatuan ari dena egiten da bikoiztea, ez? Gaur egungo trenbideak, bata merkantziak eta regionalak joateko eta bestea atzeterako, ez? Eta ari da bideratzen diru guztia atzeterako eta beste bideak ari dira abandonatzen, ez? Eta esaten duten hori, ez? Hori ari dela gertatzen estatu espainolean, ez? Eta gure alternatiba dela oso egokia politika hori aldatzeko, ez? Eta berritzeko gaur egun da ona eta ez iristeko olako pelotazoak
uztartzeko. Eta prentsaurrekoan hitz egiten zenuten herriaren borondateaz. Zuk uste duzu altsasun hori horren isla ikusi zela? Bai, guk uste dugu, ikusi zela zenolako babesa daukan alternatiba hauek, ez? Aldez aurretik ere, Sakana eta Izabaltzako alkate guztiak altsasuko agenduta babestu zuten alternatiba, eta hor ikusi izan ere, nola hartu ziren emanitara kargo horiek eta baita ere jendea, ez? Izateko zonalde bat, bizi dena 22.000 pertsona, gero lautada ez, arabako lautada, ere txikia da, edo jende gutxi bizi da, eta izateko horako manifandia, horrek gure ustez islatzen du zenolako babesa daukan alternatiba. Eta gainera manifestazio bitxia egin zenuten, ezta? Traktorekin, jo altuenekin, gero musika... Bai, saiatu ginen isladatzen zenolako bizitza dagoen herrietan, ez? Eta horregatik, ekarri gonbidatu genituen traktoreak, beraiek direlako lurra lantzen dutenak ere bai, eta elikatzen baitu zenak, ez? Eta gero, iruztuko izaki mitologikoak, erraldoiak, idoaldunak, azkenean baiara gutan dago kultura handi bat, ez? Eta bizitza handi bat, horrek esan nahi dut, bizitza bizirik daudela, ez? Herriak, eta hori isladatu nahi genuen, ez? Eta baita ere, badifa izateko alaia ere bai, eta alarrikatzeko, ditugula gure gaiarak bizirik. Eta manifestazioa eta gero zerbait antolatu zenuten? Bukatu zanean, ekitaldian parte hartu zuten Sakana kantuzko jendea, erraldoiak ere bai, eta gero genuen ezer planteatu, ari ginen pentsatzen kontzertu bat egitea, baina zeuden gauza batzuk hortik antolatuta, eta ezer antolatu. Beraz, esan dezakegu, Sakanan badagoela HTaren aurkako kontzientzia handia, baina Nafarroan, orokorrean, uste duzu hala dela? Egia esan hiriburuetan zailagoa da, ez? Hiriburuetan ikusten dute garraio bide bat kuteko adibidez Bartzelonara, ez? Saltzen diete ez gaudela lotuta, ez? Ez Barcelona edo ez Parisekin edo ez Bilborekin edo Madrilekin edo, ez? Eta lotuta gaude, ez? Badaude trenbideak kuten direnak leku horietara. Behar dena da gaur egungo trenbideak berritu eta erabili, ez? Eta ez da behar beste linea bat egitea, ez? Hori da entzen ez zaiona hiriko jendeari, ez? Ez zaiona da ez gaudela lotuta, behar dugula hori eta horregatik uste dugu zailagoa dela iztea olako jendearen gara, ez? Baina entzuten dutenean gure planteamendua, argi eta garbi izan duten asko zentuzkoa dela, ez? Eta poliki uste garela zabaltzen ez, gure mesua eta horrela aldatzen ez, plan hau. Eta, Inigo, bukatzeko, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun, zerbait utzi dugun? Ez dakit, hitz egin dugula gora bera denitaz, ez? Mila esker gurekin hitz egitera etortzeagatik, eta pozten naiz hain manifestazio jendetsua egin duzuena. Eskerrik asko zuen. Ondo segi, agur. Agur. Gaurko eta asteburuko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, ostirala, goizean hego haizea ibiliko da eta temperatura maksimoak atzo baino 2 gradu altuagoak izango dira. Egunaren hasieran hodeiak eta ostarte txikiak izango dira eta leku gehienetan ateri eutsiko dio.
Gero, hodeiak nagusituko dira eta zaparradak botako ditu, bereziki arratsaldean. Zenbait lekutan trumoi ekaitzak izan daitezke. Arratsaldean, Kantauri isurialdean haizea iparraldera aldatuko da eta temperaturaren igoera eten egingo du. Larunbatean, eguraldi nahasiarekin jarraituko dugu. Goizean giroa zertxobait lasaiagoa izango da, ateri eutsiko diolako leku gehienetan eta ostarte batzuk zabalduko direlako. Alabaina, hegoaldeko haizea harro ibiliko da tarteka, enbarazu eginez. Egunaren bigarren partean zerua hodeitsu egongo da eta zaparrada trumoitsuak botako ditu. Arratsaldean haizea mendebaldera aldatuko da eta gauean aldakor ibiliko da. Ekaitz guneetan haize bolada oso gogorrak izan daitezke. Kostaldean temperatura maksimoek gora egingo dute, barnealdean, ordea, ez dira aldatuko edo gutxi jaitsiko dira. Igandean ez dugu aldaketa handirik espero. Goizean hodeiak ikusiko dira, baina ostarteak ere bai, eta seguruenik ateri eutsiko dio. Arratsaldean hodeiak ugaritu egingo dira, bero hodeiak garatuko dira eta zaparradak botako ditu. Zaparradak noizbehinka trumoitsuak izan daitezke. Goizean hegoaldeko haize leuna ibiliko da eta arratsaldean iparraldera egingo du. Temperatura jaitsi egingo da, bereziki minimoak, eta Araban eta Nafarroan izotza egin dezake. Kaixo eta ongi etorriak gaurko bigarren elkarrizketara, oraingoan Mikel Tabernak eta beren ausorekin gaude. Kaixo, zer moduz? Ongi, egunon, gustora zuekin. Bueno, Mikel Taberna idatziaren egilea, ez? Eta Belen, aktorea. Eta, bueno, badakizue pixkat zein izan den pastoralaren helburua edo zergatik jarri duten abian zaldiko maldikotik? Bai, bale. Bueno, hau sortu zen zaldiko maldikon kantu tailerretik. Zaldiko maldikon orain dela 5-6 urte hasi zen martxan kantu tailer bat, eta zuzendaria edo gidaria da Ihitz Iriart xubirotarra. Eta, bueno, urtez urte joan gara kantatzen ikasten eta kantak ikasten. Tarteka atera gara kalera, kantatu du kalean, egun berezietan. Baina, bueno, halako batian, dela urte pare bat, pensatu genuen behar bat beste zerbait, bertze estimulu bat behar genuela zer taldearen zat. Biek kantu tailerreko kide, hango kide. Eta norbaitek pensatu zuen, zergatik ez egin pastoral bat. Eta horrela erranta bitxia dirudi. Baina kontua da, Ihitz Iriartek xuberotarra den aldetik duela esperientzia eta eskarmentua pastoraletan, bera izan da protagonista bertze pastoral batian, eta parte hartu du bertze pastoral batzuetan. Eta horretzen aparte, Iruñan egin zen orain dela 9 urte bertze pastoral bat, Jose Miguel Bidador pastorala. Eta Ihitz Iriartek eta Aritz Ibañezek zuzendu zutena. Eta pastoral hartako parte hartzaile batzuek parte hartzen dute baita ere gure kantu tailerrean. Eta orduan beraz, oroitzapen horrekin, hartaz oroituz, jakinta ezagututa esperientzia ederrura, arrakastatxo izan baitzen, proposatu zen taldean, animatuko gara bertze pastoral bat egitera. Eta hori izan zen, 2022ko udazkenean. Lehenbiziko ideia hasi zen uztailean, mamitzen, 2022ko uztailean, eta gero talde osoari jakinarazi zitzaion 2022ko urrian edo horrela. Eta hasieran ez zegoen, pastoral bat prestatzen hasi ginen, baina ez jende aurrean emateko asmoarekin, baizik eta kantu tailerreko ariketa bezala. Baina, bueno, eta gero
hori bilakatu da, gure bidea egin dugu, eta une batean proposatu zen jende aurrean ematea, eta onaino iritsi gara. Eta behin erabakita pastorala egin behar zen dutela, nola izan da sormen prozesu hori? Zaila izan da, zakit testua egiten, nola moldatu zara? Nik aipatu dut testuaren partea eta zuk behar bada gero nola joan garen ensaioetan. Testua zurea da. Ez kontua da, pastorala ere, pixka bat ezoikoa izan da pastorala egiteko manera, ez? Normalen pastoralak egiten dira testu bat aurretik egina dagoenean. Kasu honetan ez, kasu honetan ez dira hori, nik kantu tailerreko kide nintzelako, errantziaten, Mikel, zuk idazteko ohitura pixko bat eta ibilia zara, animatuko zinateke pastorala bat egitea, eta ni, bai ez erran nuen, ez dakit ez erraten, eta bai ez erran nuen. Eta orduan, batera joan zen, hasi behar zan nik ikertzen, bazegoen ikerketa lehenagotik egina, zere taldeko Kike Diezdeuzurronek egina zuen ikerketa parte bat, historialariek eta egindako lanei behiratuta. Eta, informazio pasatu zidan, eta nik informazioa gehiago bilatu nuen, karrekin aritu ginen horretan, eta hasi nintzen idazten poliki-poliki. Atzo bertan komentatzen nion bertze bati, nik uste nuen pastoral bat zer zela banekien, ikusi egitu darako pastoral batzuk, baina egiten hasi nahi zenen konturatu nahi ez duela, banekiela, baina ez uste haina. Zeren hasi nintzen idazten eta nik pasatzen nizkien testuak Kike Diezdeuzurroni eta Ihitziri arti, bereziki, eta gehien bat Ihitziri artean aldetik etorrez ezkit ohar oso baliotsuak, Mikel honela bai, honela ez, hemendik bai, hemendik ez. Orduan izan da, pixkat nik idatzi dut, nik egin dut hola eskribau lana, baina pixkat peoia izan naiz. Eta talde honetan nire lanaren parte bat hori izan da, denek egin du lana. Eta hori, baina idazketa pixka bat ere elkarrekin idatzi dugu. Nesta nik azkenen idatzi, baina aholkuak adituta eta oharrak eta horrela, indikazioak eta hartuta. Eta, gero... Gero, uste dut ez, kantak idazten eta musika eta hola, hartu ditugu edo kontatu ditugu beste kolaborazio edo beste elkarlanean, beste hemengo artistak eta hori interesgarria era. Ez dut, nik idatzi dut testuaren gehiena, baina izan ditugu kolaborazioak. Kantak eta musikak eta... Kantak idatzi dituztenak eta musika berriak egin dituztenak. Eta gero nik uste dut, hor lehenbiziko abez batza nolabait esateko osatzen zen dituztenei, gehituz joan ginen beste pertsona batzuk, jakinda edo gehiagi hola enten ditu gabe ze pastorala hori ginela, baina gehitu ginen ja prozesua martxan zegoela, ez? Eta interesgarria eta gehitu ginen hola ez dakitzen bat pertsona, baina gian 4, 5, 6 lagun ja prozesua martxan zegoela. Eta hola, astean behin elkartuz, egon gara horien saioak egiten, orain ari gara indar gehiago edo ordu gehiago sartzen, ze ja alea jakta ez, hor dago fetxa eta gustora, eta gustu giro oso polita sortu da, enteratu garen ere ze pastoralaren, nik pensatzen dut, genero hau sortuko zela pixkat, didaktiko edo, didaktiko moduan, pertsona baten edo herri baten edo zerbait edo pasadizo baten historia nolabait, herriko jendearekin partekatzeko, nik ere pastoraletan kultura gutxi herriberakoa naizelako, eta euskara oso berandu hasi nintzen ikasten, eta iaz, kasualitatez, egon nintzen lehenbiziko maskaradan. Esan edo batzutan, hemendikan ikusten maskarada, pastorala, zerten ezberdintasuna bada, ez? Baina, haman komunian jende herri bateko jendea parte hartzen duela eta zerbait kontatzen duela, eta bat da, segurazki, umore gehiago, eta bestea serioagoa, eta kasu honetan, Julia Fernandez Zabala eta hori ere oso interesgarria iruditzen zait, jendearekin parte hartzeko nor zen, emakume hau, ze garrantzia, segurazki... Nor da, eta zer da? Baina, ez, segurazki gizona izan da, mundu guztiak ezagutuko zuen, eta ez dakiz zen, emakume izan da, hainbeste kasuetan bezala, inor gutxik ezagutzen zuela, eta orduan interesgarria.
Bai, hori da, aipatu zuen lehenago uste dut, hasi ginen egiten eta hautatu genuen persona bat, gehien bat, kiki dizut zurrunek bazuen informazioa, bazegoela persona bat, berenek erranduen bezala, emakume bat Iruñekoa, merezi bezain ezaguna ez dena. Orain dela gutxi, Txantrean kale batzuk izendatu dituzte eta kale baten izena eman diote. Baina hori, segurazki emakumea zelako, etzen behar bezain ezaguna, ez. Eta, hasi ginen ikertzen emakume honi buruz, emakume hori jaio zen 1888an, Iruñeko dormitaleriak harrikan, eta, hainbat arlotan gauza handiek egin zituen. Emakume erraldoi bat izan zela aditunion atzo bati eta irakurri dut bertze batzui, emakume erraldoi bat. Ezagutu zutenek eta denek aipatzen dute berataz, emakume aparta zela, berezia. Eta, zuki berra jarraituko duzu, 3 arlotan nabarmendu zen, alde batikan irakaslea zenez pedagogia arloan, gero emakumea zenez baita ere feminismoaren alorrean, eta 3. aldetik, 3. ardatz batean, nabarmendu zen, euskaldundu zen eta euskal kulturaren arloan, ez? 4. behar da baita ere abertzaletasunean, baina behar bat hori beranduago eta bertze horiek guztiak bilduz. Eta irakurri nuen baita ere bere gurasoak erdardunak zirela eta bere kontu euskara ikasi zuela. Hori da, imaginatzen du, garai hartan nolabait berripisten ari zirela hizkuntzak eta kulturak eta bai. Euskal Herrian oro har aipatzen da pizkundea izan zela, 19. mendearen bukaeran eta 20. mendearen hasieran. Eta nik erranen nuke hau, Juliak ordezkatzen duela edo erakusten digula edo pixka bat ezer izan zen pizkunde hori Euskal Herrian eta Euskararen eta bertako kulturaren arloan ez izan zen pizkundea pixka bat ordezkari ona dela Julia. Ez zen Julia bakarrik izan, bere ingura, baina bera destakatu zen, ez? Bai, aipatu dugu, 24 urtekin diputazioak antolatu zituen Euskara katedra, Euskara ikasteko katedra bat irakasle eskolan, San Jose plazan, eta baita ere seminarioan, apaiztegian. Alde batetik, segurazki, orduko maixu maistrak euskalduntzea importantea zen, Nafarroan populazioaren garai hartan Nafarro euskalduna eta euskaldun elebakarra herrian izan populazioa ala zen, euskalduna eta elebakarra, eta maixu maistrak, nahiz eta ez irakatsi euskaraz, komeni zen, eta beharrezkoa zen, eta hori norbait ikusi zuen eta bizta onarekin, maixu maistrak ere maixu maistrek euskara ere jakitea, eta seminarioan ere bai, apezek ere meza emateko eta euskara ere jakita. Horregatik antzebasi. Eta hori Julia 24 urtekin hasi zen euskara ikasten, eta ospetsua da, hori komentatu dugu, pastoralean agertzen da. Urte batez... Bere ala ez, ikasi zuen. Ikasle bikaina zen, arlo guztietan, eta horre ere ikasi zuen urte betean, eta hasi zen jendea aurrean hitz egiten euskaraz, hitzaldiak ematen euskaraz, Iruña, Donezte ben adibidez bat ospetsua, beste bat Donostian ere bai. Eta gero euskaraz ere irakasle sutsua eta defentsa, euskararen defentsa, eta hor garrantzia ematen. Pedagogia arloan. Nik aipatu nahi nuen pedagogia arloan, ze bitxia da, udalak, Iruñeko udalak lagunduta joan zen Bartzelonara, eta hori kontatzen dugu ere, pixkatola kanta eta pasadizu batean, Maria Montessorirekin egotera. Maria Montessori zen garai hartan, irautzaile ikaragarria, gaur egun agian ezagutzen dugu pixka bat gehiago, baina azken urte hauetan egin da pixka, ez zala aparta, baina zeinen gutxi aurreratu den hezkuntza metodoak eta ez dakiz zer, ze bera oso irautzailea edo ez dakitzen, buelta ematen zion hezkuntzari esan ez, oinarritu behar zela
aurren ikas prozesuan, errespetuan, beraien interesengatik abiatuta, nolabait hobetzeko emaitzak, ez? Esan ez, mutiko bati deus interesatzen zaiola 5 urtekin, asmatzen nahi naiz. Deus interesatzen zaiona, seguraski kostata, eta orduan hasiko gara, edo zeko dira, arazoak sortzen, eta pasatuko mutik hori ez dagoela ongi, ez duela kapazidaderik. Orduan, pedagogia izugarrizko ona, ura, eta ez dakiz zer, 1 urte pasa dira, eta zeinen garapen gutxi izan duen, zigorrik ez, batez ere gauza batzuk, inposaketak, zigorrik ez, lotxatu jendearen aurrean, justu, mende honetan, urte askotan zehar, eta batez ere garai batzuetan. Garatzen ari dena orain. Hori da, oain ari da, nolabait pentsatuz gauza berria dela, eta pentsa ez. Eta emakume hau joan zen, pentsa Iruña zen nolako hiri txikia, provinziana, religiosoa, eta zakizer, eta ara ikastera udalak bultzatuta, ez? Nolabait lagunduta, diruz lagunduta. Eta, niri hori pasa izo ura txinduten, ez dakit, txinditzen iluraturik, eta ze, Eta pastoralean, kontatzen duzu bizkat bere historia edo bere bizitza, edo pasarte konkretu bat eta horrekin probestu eta... Hombre, pasarte batzuk, bai, claro, baina nik uste dut hori, kronologikoki ere bere bizitza osoan. Hortan, claro, alboan gertatzen dela, nolabait kontesto batean kokaturik, historian, Iruñan, claro, sartzen da gerra, posgerra, miseria urte horiek, latza horiek, eta hor inguruan gertatzen zen. Eta orduan agertzen dire, gure historian, bere izen propioa eta famatuak izan dire, 11 pertsonai bere izena eta alkateak, Arturo Kampion bera, nire izazmatzen. Bai, hor garatzen dugu Juliaren bizitza 20 eszenatan, eta, nolabait, bere bizitzan bizi izan zituen une garrantzitsuak saiatzen gara azpimarratzen, eta belenik dien bezala, ez bereak propioak bakarrik, baizik eta baita ere bere inguruko jendearenak, eta garai hartako gizartea, ez, nolabait agertzen da, ez? Giroa, nolabait, ze giroan gertatzen ziren bere bizitzaren. Eta pastorala, beti da, fikzio lan bada, testuak eta fikzioa sortuak dira, baina datu gehienak errealak dira, datu gehienak errealak dira, eta gainera egin dugu ikerketa lana, eta uste dut, utzik edo asmatu gutxi egin dugula. Batzuetan, esatu dugu, ondorio batzuk atera ditugu, ez zergatik egin zuen hau Juliak, eta hori asmatu behar izan dugu, edo pensatu behar izan dugu, eta testuetan agertzen da, eta behar badatzen eguneko horrela, baina, gehien erraen nuke fikzioa dela, baina egiazki gertatu zenetik hurbil xamar dagoela. Eta ikerketa lana hori zaila izan da, ze, klaro, emakume izan da eta garai hortan izan da, igual ez dago dokumento askorik. Bai, aurkitu ditugu historialariek egindako lanak, eta, nik beti aipatzen dut, nik dakidanagatik, hasi naiz bilatzen, eta Josu Txueka Intxusta Iruñekoak 1985 egin zuen lan bat, Julia Fernández Zabaleta eta Catalina Alastuei maistra aintzindariak edo emakume aintzindariak edo horrela. Eta, Julia eta Catalina adin bertsukoak ziren eta bide paraleloa egin zuten. Nahiz eta Juliaren izenak indar edo ospe handiagoa izan duen, baina Catalina ere ondoan izan zuen. Eta berze emakume gehiago ere, gehienak maistrak irakasleak. Garrantzia handia izan zutenak Nafarroko gizartean, Iruñeko gizartean eta Nafarroko gizartean. Orduan, Josu Txueka Intxustaren lanak hartu ditugu, gero Irene López Goñik badu tesia egina Nafarroko ikastolen historia, eta hor ere agertzen da, aipatzen ditu Julia Fernández Zabaleta eta bere inguruko jendea. Eta, beraz, idatzia dagoena han eta hemen, bi aipatu ditut, baina gehiago, irakurri dugu nik uste du, gehiena irakurri dugula. Eta gero izan da, polita izan da etesgarria,
aurkitu ditugu lekukotasun biziak. Informazio eman digute persona batzuek eman digute, ze. Eta nor ziren horiek, Juliaren ikasle izan zirenak bizi dira oraindik. Julia hiltzen 1961, ez du esan, baina, hiltzen 63 urterekin. Baina, hori da, 1961, aur zirenak izan ziren Julia Fernández Zabaletaren ikasleak eta bizi dira, eta denak oroitzen dira berataz. Eta eman digute informazioa, emozio handiz, denak oroitzen dira eta eta postu dira izugarri lan hau egin behar dugulako eta ezagutarazi behar dugulako Julia. Erran digute, dudari gabe merezi zuen eta oso pozgarria da zuek lan hau egitea. Eta, zesan behar nuen, hor adibidez, ikasle bat ospetsua, ez dakite, Mirentxu Purroi Ferrer zinema zundaria eta Puento Llora Euskal Herria garai bateko astekariaren zunaria bertzea, egura izan zen ikaslea. Eta uste dut bera dela, aipatzen duena, lehenago Belenek hitzein duenen horita zidean gauza batez. Hauek, Maria Montessori eta Maria Montessoriren metodo iraultzaile eta horrela goia ekarri zuten Nafarroara, hauek Juliak bereziki, eta oso aurreratuak ibili ziren horri esker Nafarroko eskoletan, irakaskuntzan, 36 bitarte, eta 36ko golpe faxistak errotik moztu zuen, eta gaina, saiatu zela bereziki, irakaskuntzan eragiten. Eta irakasleak zigortu zituen, Julia udal langilea zen eta kendu zioten lanpostua, karo. Eta gero ibili zen klase partikularrak ematen. Mirentxu Purroi adibidez, eta ezagutu ditugun bertze persona batzuk, izan ziren bere ikasleak, baina klase partikularretan, frankismo garaian. 1950, Eta jaten ziren klase normalera, eskola normalera, eta gero jaten ziren eskola partikularrean. Eta kontatzen dute, eskola arruntetik atera eta joan Juliaren klasera, eta zen gauetik egunera pasatzea bezala. Argitasun bat zen, bere klasen argitasuna. Hori da, Belenek aipatu du ez, ikasleak nola errespetatzen zituen, eta nola, pedagogia, nola lantzen zuen pedagogia. Ikasiko dugu, baina baratze batera joan ez. Edo ikasiko dugu, baina kiroldegira joan ez, musika erabiliz. Eta frankismoak ekarri zuen, irakaskuntzan eta gizartean ekarri zuen, atzerapen ikaragarri horretan, zulo horretan, hauek izan zuten suerte hori, haien gurasoak Juliaren hurbilekoak zirelako, gogaideak zirelako, klase partikular horretan jaten ziren, eta jaten ginen pozik, emakumea ahitzatxegina zen, irakasten zuen, bikainen irakasten zuen, Eta zu beren aktore moduan, zer moduz aritu zara pastoral honetan, zaila egin zaizu? Ez, zaila ez da, ote zen galdetu didazu. Ez, gainera, gure erregentak hitzek esaten duen bezala, denok, edo gehienok amateur moduan, osasun nahi dut ez gara aktoreak, askok ez dugu beste lanik egin, eta orduan, lehenbiziko hurbilpena, eta zaila, badire batzuk hobeto egiten dutela, beste batzuk egiten du traketzago, edo denetarik edo, baina asuntoa edo helburua da ulertzea, kontatu nahi duguna, ahalik eta hobekien egitea noski, baina oso zaila ez, nik gainera oso papel polita daukat, oso divertigarria, eta horrek ere laguntzen du ez, pixkat identifikazioa. Batzuk badute egin beharreko, apaiza eta potere batzuen paperak eta hori ere interesgarriak eta motibatzaileak ez dute zetzaten, baina agian identifikazioa. Beleneko son giten du, Denok, bakotxak. Bai. Denak amaterra gara, baina. Hori da, ez da, koreografiaren bidez, gauza batzutan agian. Interpretazioa da una abotza proiektatzea, jendeak ulertzea, baditu, formato honek pastoralak hain zuzen ere baitu
ezaugarri edo berezitasun batzuk difente eta hain zuzen ere jendeak ulertzea abotzaren bidez gertatzen dena, ze bestela da nahiko, koreografia edo gestualidade aldetikan ez du mugimenduak dire nahiko... Ez zurrun xemarra da, ez, hola, baina tira. Eta zer esango zenukete dela gauzarik politena proiektu honena edo? Bueno, niri gustatzen zait, horren beste jendez gara 30 piko, hor eszenatokian 31. 32, ez dut inoiz zenbatzu, baina bete behitzen gara zenbaki honekin, baina karo gero, hori jende gehiago inguruan, imaginatzen dut, 40 pertsonaren inguruan, hor hartu eta giroa oso ona dago, giro oso polita, eta sortu dugun, edo denon artean sortu dugun produktoa, nola duina, interesgarria eta helburua betetzen duela horrez, figura hori zabaltzeko. Baina ez hori herri antzerkia da, eta herri antzerkia lantsua da, lan egin behar da, neketsua, eztabaidak sortzen dira, eta lana egin behar da, disiplina pixka bat, baina emaitza izugarria da, lan kolektiboa da, bakoitzak aportatzen du dakiena, denok badugu zer eman eta ematen dugu. Eta hori, gero, Belenek dion bezala, gure artean, 2 urtez agitu gara, 2 urtez, sortzen den harremana, hori ez da diruz ordaintzen. Ezin da diruz ordaindu sartu ditugun orduak, baina hartzen duguna ere asko da, asko aberazten gaitu, ez? Bizi esperientzia zoragarria, erran bezala, badira zailak gertatzen dira, tarteka, ez? Baina oro har balantza eginez, asko irabazten duzu, parte hartzaile gisa asko irabazten duzu. Eta ikasi ere bai kantatzen, badugu ohitura batzuk, nor gehiagoka, ez oiukatu, eta ikasi modulatzen denok batera, talde lana, hobetzi edo lehenetzi zure primadonaren zera baino, edo ez dakit, horrelako gauzak ikasi eta dana oso interesgarria. Eta gainera zuen lanaren uzta jaso duzu, ez da, ze sarrerak agortuak daude. Berehala. Iaia muguruzarenak bezain askar. Bai, hoxe. Eta zer suposatzen du horrek zuentzako? Bueno, orain ardura pixko bat, ardura pixko bat, orain hurbiltzen ari da data eta ardura pixka bat, erantzukizuna, nahi dugu. Gure aldetik dagoena nahi dugu ongi ateratzea, alegia, ez, eta gero gure baitan ez dagoena, ez dagoen, dena antolatu behar da, eta dena prestatu behar da, lekua, uraldia, eta hori denak, nahi genuke hori ere ongi ateratzea, eta gero jendea gustora gelditzea. Baina, hortan gaude. Aipatu duzu sarrera bukatu direla, hemen eskuartean dut, sarrera bukatu dira, baina sarrera zen liburua erosi behar zen, eta liburua bera erakutsi behar zen sarrera bezala. Sarrerarekin batera liburua ematen zen. Sarrera da liburua, eta hemen dago pastoralaren testua, eta baita ere historia pixka bat, argazkiak ez ditugu aipatu, baina argazkiak aurkitu ditugunak Nafarroako Museoaren fototekan, personaiarena eta bere inguruko jendearena. Eta arra behar dugu, hemen azal ederra hau kantu tailerreko kide batek ere egin duela, Oier Zunigak egin du, aktorea da eta artista ikusten duzunez. Elkarlana izan da eta denek egin dugu, Oierrek egin du azala, bada jendea Emausko trapuketarian ari dena, ekarri ditu arropak eta eszenatokirako gauzak, bertze batek badaki josten, eta bideotxoak, tarteak, montajeak, argazki montajeak. Bloga egin du guretzat eta argazki montajeak, bertze batek mailua erabili du, bertze batek.
Beraz, primera moldatu zarete. Ekarri ditu kainabera batzuk bere herritik, eta denok parte hartu dugu. Horretik, oso ederra da, alde horretik. Ohartzen zara, hori poliki-poliki landu behar da eta lortu behar da jende guztien implikazioa. Eta horretan, zuzendaria da Giltzarri, Itziriar, eta hasieran aipatu dugu, baina berak badakielako zer behartzen, bazekielako eta badakielako. Eta gero, gutako bakotxari eskatu dio, bere ustez, eman zezakena. Eta, nik hasieran igual batzuk ezin dituen ulertzen, hau, baina gero hartzen zara, gauza guzti egotela arrazoia eta, nik uste dut Itziriarten lana handia izan dela eta izaten ari dela. Eta, non izango da, noiz kontatzen zu? Badugu 2 fetxa, eta hori baino gehiagorik ez dut uste erresa denik, ze jende asko garelakoz, baina, printzipioz baitugu 2 fetxa horiek, maiatzaren 4an, beraz datorren larun batean, arratsaldeko 5etan, San Francisco eskolako patioan. Aurreko pastoralak egiten ziren kanpoan plazetan, horrek sortzen ditugu arazo batzuk jendearen pasoa, edo nork az daiteke, ez zen horren eroso, hau izango da, hor zaudela, pastoral segitzeko, arreta edo inor, Eta 2. fetxa, esan dut maiatzaren 4a, datorren larun batean, eta urrengo igandean, beraz maiatzaren 12an, eta hor ja igandea izanik goizeko 11etan. Beraz, hola. Eta zenbateko iraupena dauka? Bai, 3 ordu inguruko iraupena du. Hori gure lankide batek erran zuen, tailerkide bat, taldeko kide batek erran zuen bezala, filosofia berria da, slow filosofia da. Eta hori izaskunek ipatu zuen, egokia dela. Bai, horrela irauten dute normalean pastoralek, xuberon egiten dien pastoralek. Ez da nahi eta ez horrela. Ez dugu egin 3 orduko pastorala delako, ez 3 orduko atera zaigu behar zelako denbora hori kontatu nahi genuen guztia kontatzeko. Hori ez dugu erran, baina arizale edo aktore ez aparte, musikariak izanen dira, baita ere, eta zuzenen joko dute musikariak 9 lagun edo, 9 lagun, horiek zuzenen joko dute. Eta kalean izan da, ze da kalean, patioan, baina kalean. Bai. Eta musikariak... Patioan, estalekuan erdian. Hori ere aipatu dugu, alde batetik, San Francisco eskola zaldiko medikotik oso hurbil dago, eta gaina horren saiatu dugu, hasieran denbora gehienan orain ja ez, beste igandetan saiatu behar nolako. Baina, kasualitatea, ez dakit kasualitatea den edo ez, baina San Francisco eskolan izan zen irakasle, Julia Fernandez Zabaleta, 20 urtez, bera udal langilea zen erran bezala, 36an kolpe faxistak lanpostuak kendu zion arte, zigortuta lanpostuak kendu zion arte, baina 20 urtez izan zen hango irakaslea. Eta beraz, eta gainera San Francisco eskola ez da asko aldatu. Orduan, ibili gara eta hau antzestuko dugu, Juliaren urratsen gainean egin dugu, egiten nahi gara, eta eginen dugu pastoralaren emanaldia. Beraz, hori dena, horrek borobiltzen duela, Emanaldi erdian edo hartzen bada zerbait, hortik handa bilela, bera ere publikoen artean. Sentituko dugula, ez? Bai, sentituko dugula bera handa bilela. Bikote bukatzeko, ezakit zerbait gehiago komentatu nahi zuen, zerbait ahaztu zaigun... Ezin dugu gehiago... Seguro zerbait ez daigula, baina, seguro, baina... Kontatu dugula gehiena, hori etzai. Eta hori ezin dugula jendeari animatu etortzen, ze dana salduta dago, beraz ez dago. Momentuz hori, bi emanaldi hauek eta momentuz gero ikusiko dugu, pensatuko dugu, baina momentuz ez dago aurre ikusi eta bertzerik egiten. Eta erresa ez da ere, nigatik adibidez prest eta oso gustora, baina karo, 40 pertsona ados jartzea, 40, pues ez da erresa. Denok dugun gure bizitza ero honetan murgildutak.
Bueno, mila esker gurekin zuen pastorala partekatzeagatik, eta zorte handia emanaldian. A ber. Eskerrik asko zuei. Bueno, ondo ezin. Venga, eskerrik asko zuei, aio, agur. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.